Energia premiak, elikagaiak eta dieta orekatua. Ikusi dugu nola gauzatzen den digestioaren prozesu guztia. Ahotik jakiren bat hartzen dugunetik, iraizkinak egozten diren arte. Baina zein dira osasuntsu egoten laguntziaz gain, buruz eta gorputzez sasoionean egoten lagunduko diguten janariak? Elikadurako oinarrizko substantzia edo gaiei elikagaiak esaten zaie. Gure gorputzak behar dituen elikagai nagusiak ikusten ari garen hauetxek dira. Azukreak, olio eta gantzak, proteinak, vitaminak eta gatz mineralak. Hobe izango dugu erosketak egitera guztiok batera joatea. Hala ikusiko dugu zer janaritan aurki ditzakegun esandako elikagai horiek. Gosari on batetik hasiko gara, eta horretarako azukrea beharrezkoa da, energia ematen baitigu giharrak mugitzeko. Beraz, gauza gehiagorekin batera, fruituren bat edo beste eta esnea hartu behar dugu azukrearekin edo eztiarekin. Gantzak ere elikagai energetikoak dira. Eta olioan, gurinean, esnean, arrainean eta haragian daude. Bazkaritarako, hortaz, arraina edo haragia erosiko dugu. Gantzak ez ezik, proteinak ere ugari baitituzte jaki horiek. Proteinek gure zelulak indartzen dituzte, eta infekzioak ekiditeko ere lagungarri dira. Arrainari edo haragiari laguntzeko patata mordoxka on bat. Patatak ere energia iturri ona dira, eta kirola egiten duten guztiek jan behar lituzkete. Postretarako berriz, fruta aholkatzen dugu. Azukrea eta vitaminak lortzen baititugu frutetatik. Vitaminak gainera, nahitaezkoak ditu gure organismoak behar bezala funtzionatzeko. Tira, eta askaritarako ze erosiko dugu? Ogia, barruan zerbait duela. Ogiak proteina eta azukre asko du. Hortaz, vitaminak dituen jakiren bat gehitu beharko diogu askariko ogitartekoari. Hoberena gazta zation bat litzateke, vitamina asko baitituzte esnekiek. Txokolatea ere sar dezakegu ogitartean, azukre asko baitu, eta badakizu azukreak energia ematen duela. Baina vitaminak faltako litzaizkiguke oraindik, eta hori gainean jogur bat janda konponduko dugu. Badakizu, ogia gaztarekin edo ogia txokolatearekin eta jogurta gainean. Zeuk aukeratu. Afaria falta da. Begira dezagun apaltegietan. Ze bururatzen zaizue? Guk tortilla bat edo arrautza egosi bat proposatzen dizugu. Hau da, arrautza barruan duen errezetaren bat eta baso on bat esne gainean. Zergatik? Arrautzak vitamina eta proteina asko ditu, eta esneak berriz berarekin ditu gure gorputzak hazteko, indartsu egoteko, eta organismoak behar bezala funtzionatzeko behar dituen elementu gehienak.
Izatez, gure gorputza behar bezala gara dadin, organismoak ongi lan egin dezan eta osasun ona izan dezagun, denetik jan behar da pixka bat. Gogora dezagun azukreak, gantzak, proteinak, vitaminak eta gatz mineralak behar ditugula. Jakien taulari eta dituzten ezaugarriei arretaz erreparatzen badiezu, zeuk antola ditzakezu zeure menuak.